koordinatzailea. Eta bizipozatikan zalantzi gabe hasteko eskerrik asko Usurbil, eskerrik asko Usurbildarroi eta eskerrik asko Usurbilko udalari. Agurtzan zuk esan bezala ez da zoria Usurbil aukeratu izana jardunaldi eta liburu hau aurkezteko toki bezala. Ez urteak daramatkizkigulako elkarlan hortan, ez? Gubentzat alaxe sentitzen dugu Usurbil bizipoza herria badala. Eta, badia adibide ere, orain artean, bi alditan adibidez bizipoza jaia ere Usurbilen ospatu izana. Aurtean jardunaldi ere bertan ospatuko dugu, liburuaren aurkezpena ere hemen egitea. Eta, azkeneko bi urteetan ere adibidez, 20 eta 21 jardunaldiak ospatu izan ditugunean, online bidezko jardunaldiak izan dira, baina ez da kasualitatea ere Usurbiletikan egin ditugula jardunaldi horiek eta puntu lehen egoitzatikan, ez? Beraz, hasteko eskerrak, udalari eta herriak. Eta, gaur ere posten gaitu asko mundua guztiontza beharko luke, baina ez da liburuaren aurkezpena. Hemen, agurtzenek esan bezala ere lagun artean ospatzeak edo egiteak. Eta, batetik Amagoia ere, Hernani bizidan Usurbilarra ere, badalako, Peio ere Andoaindarra, orduan, denok gaude eskualdean eta denok gaude elkarlanean honetan ere. Eta, aipatzeko gure partetikan liburu hau, gure ustetan, bizipozaren ustetan, bada orain arteko, azken urteetako lan baten emaitza bat, baina horrekin batera ere, liburu hau bada, hemendikan aurrera bizipozaren ibilbidea markatzeko oinarri sendo bat. Bai ikusten dugu bizipozatikan ari gea eta horretan jarraituko dugu ere elkarte guzti hauen errealidadeak, baloreak izateratzen, hainbat ekimen burutzen, eta aurrera begira ere beste pausotxo bat ere ematera bagoaz, eta sinistuta gaudelako guztiontzat beharko luken mundu hori, baina oraindik ez dena, hori posible dela eraikitzea eta benetan posible dela elkarrekin eraikitzea, ez? Bai instituzioak, elkarteak, herritarrak, gizarteragileak, denak elkartu eta elkarrekin eraiki dezakegu komunidade, elkarrekin eraiki dezakegu mundu hori. Eta, agurtzanek esan duen bezala ere, herrikideak zaindiko duen komunitatea, bestera batea izan da. Eta, bestetik aipatu ere, ez dela kasualidadea ere, Amagoia eta Peiok egin izana lan hau. Batetik Peiok, gero bere, botoa saluko dezun baina noski, Peiok badia urte batzuk bere masterbukaerako lana egiteko bizipozarekin elkarlana burutuzuna. Beraz, lan hori egiteko elkarte guztiekin elkarrizketak, egonaldiak, luze eta zabal egina ditu. Beraz, horrek ere ezagutza maila handi bat dauka. Peiotu gero izango dezun bezala. Eta gero bestetik Amagoia ere, urteetan, bizipozatikan eskutik elkarrekin ari gea ere, besteak beste ere, 10 urte, baina gehiago badia ere, bizipozako elkarte bakoitzaren ipuinen gidoiak osatzen ari dela. Eta, bada ere, duela urte batzuk ere jardunaldi bat ospatu genuen komunikazioaren inguruan bertan ere elkarrekin junginana. Eta esan bezala, ez da kasualidade, Amagoia eta Peioren arteko elkarlana. Bestetik aipatu liburu hau, agurtzanek esan duen bezala, azaroaren 26an jardunaldia burutuko dugu hemen, eta bertaratzen dien guztien artean liburua banatu egingo dugula. Bestetik ere Durangoko azokan, abenduan bizipozak estana izango du bertan, eta liburua ere bertan egongo da salgai 10 eurotan. Eta bitartean ere edonort eskuratu nahi izango balu, abildua bizipoza.eus helbidean ere eskaera egiteko modua egongo litzatekela. Eta aipatu eta eskerrak eman ere babesleak, kasu honetan Kutxa Fundazioa eta Gipuzkoako Foru Aldundia izan dira, liburu honetan ere babesle, beraz, hori ere bada elkarrekin egindako bide bat eta eskertu nahiko nuke gaurkoan ere. Eta bestetik agurtzanek azaldu duen moduan, azaroaren 26an hemen Usurbilen
6. jardunaldia ospatuko dugu, eta ez da kasualidadea ere jardunaldia ospatzea, ez dena lotuta dago, hemen hitz egiten ari diren guzti hori jardunaldian arituko gara guztiok hausnartzen, partekatzen eta eraldatzen, eta alaxe du izena jardunaldiak, ez? Zaintza sistema publiko komunitari bat, elkarrekin hausnartzen, partekatzen eta eraldatzen. Jardunaldi horretan, izango ditugu bai elkarteak, beraien egunerokoa eta beren esperientzia, beraien interlokuzio administrazioekin eta nolakoa den azalduko digutena, batetik gure semeak, Pausoka eta Ernasa elkartea bertan izango ditugu, eta Amagoia eta Peio ere, egun horretan ere, liburuaren aurkezpena ere bertan egingo da, eta elkarrekin arituko dira ere Felix Arrieta eta Zelain Nikolas. Felix Arrieta politologoa, gizarte politiketako irakasle Deustuko Unibertsitatean gaur egun, eta Zelain Nikolas zuzenbide publikoan aditua, bata batez ere Euskal Zuzenbidean aditua, eta gaur egun Eusko Legebiltzarreko legegilaria. Eta hemendikan ere gonbidatzea, izen ematea irekia dago, presentzialki, ez aurten presentzialki eman diogu indarra, baina online parte hartzeko aukera ere zabali dago, baina bietarako bai izen ematea. Eta izen emateko www.labur.eus/bizikoza jardunaldia loturan hor izena eman daiteke. Eta kasu honetan ere bukatzeko eskerrak ere babesleek, kasu honetan Usurbilgo udala, ikasi, Danobat Group, Irizar, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Kutxa Fundazioari. Eta bai, Amagoia eta Tegitzen. Ni hasiko naiz. Eskerrik asko batetik Usurbilgo udalari, bestetik bizikotari, eta nola Amagoiari, lan honen bueltan indako esfortzu guztian gatikan. Eta hori, ni pixka bat prozesua hasiera azaltzera noa, eta ikerketaren nondik norazkoak. Badira, kasi 3 urte, 2009-tik prozesu polita hasi zara. Hor juntatu ginean, Euskal Herriko Unibertsitatean, Jose Garmendiak eman zidan honen berri, ikerketa hau zegoela egiteko, eta ni interesgarria egin zitzaidan, bertan eskubideen alorrean ematen ari ginen ikerketa ikasgai batetik abiatuta, gainera masterra erderaz izan da, euskeraz izatea ere arreta eta interesa jarri zidan. Eta horra segitzen ni pixkanaka bizikoza eta bizikoza ezagutzen. Leire eta Jose Mari Ausmendi elkartu ginen, okerrezan dago, dere zuzendari izango zanekin. Eta hor adostu egin ez, eta daukat gogoan esaldi bat, Jose Mari Ausmendina esaten zuna elkarteak sortzen dira beharra dagoelako. Eta hori da ikerketa honen premisa nagusia edo abiapuntu nagusia ez. Beraz horregia, elkarteek eta bizikozak bere horretan esaten digute behar batzu daudela, premia batzu daudela eta eskubide batzu daudela bermatzen ez direnak eta instituzio publikoetatik bermatzen ez direnak. Hortik abiatuta ikusten dugu, hasten gara elkarte bakoitza pixkanak aztertzen, web horrientatik abiatuta eta horri ikusten nolabait mapa gixako bat egiten dugu zein eskubide eta zein horretan betetzen ez diren eskubide horiek. Hasieratik lan teoriko garrantzitsu bat egin behar izan genuen, ni esan ez dugu oso jantzita gai hauetan, magisteritzan ez genuen egiten, eta aurretik irakurritako interes propio batik izan zen. Eta egiten dugula, marko nahiko garrantzitsu bat ez bakarrik eskubide natalai dagokionez, baizik eta ongizatea, inklusioari, eta alderdi politiko eta soziologiko asko lantzen dira. Komentatzen dugu ongean bezala, ikusi genitulako hasieratik eta batez ere bukaeran elkarteak eragile politiko gisa. Ez eskubideen alorrean, eragiten duten eragile politiko gisa. Hala ere, hasieratik eduki genuen argi, hitz
hitza elkartea izutela eta elkartei hitz eman behar zitzaiela. Garai hartan, elkarte asko ziren ez eta ikuspuntu holistiko bat edo oso bat, integral bat egin nahi zenez ez izan genuen denbora batik edo elkarrizketa egin, elkarrizketa bakarra okerretan nago zuri egin izun. Eta galdetegiak bidali zian, galdetegi kualitatiboak, beraiek sakontzen zuten, zein zian behi zauzkaten beharrak, zein ekimen ematen zituzten aurrera, zein zen ekimenak ere beharrei josiak egoten dira, eta zein ziren beraien utxuneak, arazoak, edo voluntariok eta egiten zuten lan, ez? Eta identifikatu ziren arazoak, beraien beharrak nondizian eta nondizetozen, eta baita ere elkarteek zuten ezin desenkotasuna, ez? Gizartean. Ez behar berezi konkretu batzuk dituzten hau konkretu egintzat bakarrik, baizik eta gizarte osoan zuten zeregina. Eta gero bai hasi ginen aterazian konklusioak horiek ziren, izenburuan bakarrik oso ondo konkretatzen dianak, mundua guztiontzat beharko luke, baina ez da. Eta bai identifikatu ziala premia horiek, izan hezkuntzan, izan osasun alorrean, gainean justu pandemian edo konfinamenduaren gogorrenean burutu genuen lana edo txostenaren egin naiz eta hori beran dugu lan duzuen, baina hori ikusten ziren, ez? Halako zantzu batzuk geroz eta ageriago gainatzen ari ziala. Eta zaintzak ere daukan orain arte esan duen bezala, zaintzak duen premia, zaintzaren alorra ere apur bat lantzen da, baina uste dut jardunaldi honetan gehiago sakondu dela. Nik pixkat iritzitzaidan enkargo olako txosten mardun sakon bat behiok sekulako lana egin dulako, hori abia kontua. Eta historia zen pixkat, honekin ikustezan hor bazaudela oso ideia interesanteak, jendarteratzeko beharrezkoak, eta nola egingo dugu, ez? Izan da pixka bat, Peioren lan hori nire galbaetik pasata laburpen bat. Laburpen bat baina jo, nire ikuskeratik eta nire gorputzeko galbaetik pasata, nik pixka bat baneukan esperientzia hori bizipozako elkarteekin, ipuinak egiteko elkarte guztiekin maiztasunez elkartu nahi zelako, eta beti nola zaudete, ze behar dituzue, zein da zuen borroka momentu honetan, beraien borroka etengabekoa delako eta etengabe eraldatzen ari delako, ez? Eta pixka bat Peioren teoria eta hori, eta nik gorputzean neukan bizipen horietatik, hau da sortu zaitena, ez? Holaxe. Agurtzanek esan duen bezala, galderak daude, liburu honetan ez daude erantzunak, bezik eta daude galderak, ez? Orduan, munduak guztionzat beharko luke, hori da egin beharko genukeen lehenengo galdera. Eta baiezkoa baldin bada erantzunak, eta nik uste guk garbi daukagula baietz, ez baldin bada zer falta zaio izateko eta nori dagokio hutsune horiek betetzea. Hori da pixka bat liburuaren oinarria. Peioren lanak arimatazat pila bat zituen, denak oso interesanteak, eta horietako batzuk heldu ditut nik eta josi ditut nire modura, nola bat esatearen, ez? Ze, bizipoza familia handi bat da. Elkarteen elkartea, sareen sarea, edo azkenean familia bat da. Eta familia hartako kideek egunero sekulako lana egiten dute, behaiek inguruan dituzten horien bizitza xamurragoa izan da. Ze, bizitza guztiak dira zailak, baina batzuenak zailak dira. Eta egunerokoak sortzen zaizkie behar batzuk eta ezintasun batzuk, batzutan erakundeek betetzen ez dituzten zuloak, beraiek betetzen dituzte. Eta pixka bat sarearen idearekin jolastu dugu liburu osoan zehar, ze nik irudikatzen ditut bizipozako elkarteak hori belauniko jarri, saregileak bezala, eta nun dago zuru josi behar da horrela, eta alduten hobeen da ezkaten baliabideekin moldatzen eroi handi batzuk dira, hori esan behar dago. Eta oso polita da ez, elkartasuna eta voluntariotza eta empatia, eta nik ere nahi dut gure jendarteak ezaugarri izan.
horien aurretik uste justizia soziala. Orduan, justizia soziala betetzen dan garaian, beste guztia, elkartasuna, voluntariotza, empatia, izango da jendarte hori dotoretzeko ari bat, baina oinarria ziurtatuta daukagunean, ez? Orduan, uste hori dela ideia nagusia, guztiontzat mundu bat eraiki behar dugu, denoi dagokigu gure partea egitea, baina zalantzari gabe, erakunde publikoek badaukate horre zeresan handiagoa, ze azken finean, eta hori liburuan ere esaten da, ez? 21. mendean, ongizate estatuek sinatuta dituzten eskubide sozialen itun asko, sinatuta dituzte bongoxo, baina gero ez dituzte betetzen. Eta orduan, pixka bat da, guazen mailan jartzea, zer ez da betetzen, eta zer egin behar da hori betetzeko. Eta hori da pixka bat, liburuaren mamia edo esango nukela. Gero gogoeta asko egiten dira oso interesanteak, behioren lanetik abiatuta. Voluntariotza adibidez oso importantea da bizikosa elkartean, derrigorrezkoa. Oraintxe voluntario kanpaina bat dago martxan jarrita, baina osnartu behar dugu ere zer nolako voluntariotza nahi dugunez. Karitatean eta desberdintasunean oinarritzen den voluntariotza bat nahi dugu, edo benetan eraldatzailea eta gizarte justuago bat eraikitzeko bidean pausoak emango ditu voluntariotza. Eta pixka bat da, hausnarketa sakon bat, alik harinen edo alik harinenakin josia, zalantzan jartzen dituna, gaur egungo giza jendartearen zutabe asko.